San Tomas egunez, askekintza elkartekoak txistor veganoak saltzen hasi ziren duela zenbait urte, eta aurten erean izango dira. Nerea Aliasek berak emango digu honen berri. Pintxo goxo bat emango dizut, dastatu ea zeiruditzen. Goxa aurpei, hau betau ebik. Bai. Xan. Hona dao. Bai, ze, aragi dauke? Begira, esaten dizut txistorra veganoa dela? Joder, oso ona dao. Ez du ematen? Keba. Veganoa, Bai, hau da, ez dauka txerrien ezerre. Ez inungo animaliena. Kien, ba. Ona dago, Hone? Eta probatzen, aragirik gabe, ona dago. Bueno. Beste batzuk onak gaude gehiago, osea. Hau ez zaizu asko gustatu. Ez. Gure txistorra veganoa agian txistorrarekin alderatuta, beste txistorra txerriarekin egindako txistorrarekin alderatuta igual pixka bat pikante puntu gehiago dauka, eta pixka gozoagoa da. Baina bestera nik esango nuke testura aldetik eta zapore aldetik nahiko antzekoa dela, ez daukaz berrentasun handirik. Nik esango nuke gainera pertsona bati begiak iztalita emango bazenio lukela nabarituko veganoa dela. Engainatzen dula. Gukertu izan zaigu jendia eso hartzia, jan eta, baina hau animaletia torro, jendia ez dala hartzen, askotan, ez? Urtero jartzen duzu zuek, txistorra veganoaren postua, aurten lekuz aldatuko duzu, hemen bretxan jarriko duzue postua. Arrakasta du? Sekulako arrakasta. Lehenengo urtean arrakasta zuen, bigarrenan gehiago, eta ja bosgarren urtean, ja ezaguna da, jendea postuaren bila biltzen da, eta aurkitzen ez duenean gaina galdetu egiten du. Izun dago postua, eta bai, arrakasta asko egia esan. Proposatzen dugu festako ospatzia, baina animalerik ere gabe. Gertzen. Azkenia Santo Tomasetan aitzaki horrekin, milaka animalei, milaka txerri hilko dira, gatibotu, hil, odulustu, zatitu eta geroko joango ditugu, ez? Eta ulertzen dugu, jokatzeko modu horrekin gure eskuak zikintzen ditugula adorez. Eta ez da inoko eskubideko egiteko. Eta festako ospatu behar ditugula animaleak ere hil gabe. Eta hori da pixka gure aldarrikapena. Egia esan behar diazu orain. Imaginatzen duzu hemendik urte batzutara, txistorra veganoa bakarrik saltzen den Santo Tomas bat Donostian? Motz, Nik uste ez deula biziko, baina torriko dela. Urte gutxitara ez, baina luzera begira bai. Animalek erakutsiko ez diren Santo Tomas egun bat, bai. Mendi gertura uste du gainera izango dela. Santo Tomasetarako oso egun gutxi geratzen dira beraz zuen aukera pentsatzen june. Nik nerea ontsa bertan pentsatuko.